Hilabete berezi hauetan, txarrenari onen ateratzen saiatu gara, Errenteriako udal musika eta dantza eskola osatzen dugun kide guztiok. Izan irakasle, ikasle, garbitzaile, guraso, zuzendaritza edo administrazioko kide. Egoerara egokitzeko argi ilun guztien gainetik, alde guztiek egindako ahaleginaren aurrean geure buruak goraipatu eta eskertu beharrean gaude. Ekinean egunez egun aritu izanaren erakusgarri gisa, hemen duzue laino guztien azpitik eta sasi guztien gainetik osatu dugun lagin bat. Gozatuko duzuelakoan, eskerrik asko denoi, uda on eta irailera arte. Pixkat zaila izan da landu duguna klasian aurrera eramatia eta hola, ze azken finean asko zentratzea gure dinamikatan eta hola, baina ordenagailu zitean dinamikak ez dira notatzen, orduan hor faio txiki hoi, baina bestela ondo irakasleak inta.
uste dut okerragoa izan dela irakaslentzako gurekin astero harremanetan jartzea eta gurekin klaseak astero zerbait egitaze. Nik entzuten nunean adibidez irakasleari jotzen, eta nik esaten nuen, hola entzuten bai nahi jotzen, oso zaila baientzat guri zuzentzea, ez, kalidade honekin. Baina irakasleen partetikan eta oso ondo gonda dena, egin dute kristoneko esfortzua gurekin, aurrera eramateko dena, eta oso gustora egia esan.
Amets goxoak izan aldala nerekin, aldala Parisen soinek ordin batekin, zuk hitz egin bizitzaz, zure azta nireaz, 3 ordu joan dira zure eskuei begira. Dantzan, dantzan, musuen ondartzan Notre Dameko plazan. Dantzan, dantzan, harimen balantzan Notre Dameko plazan. Hartu zaitut besotik, oso gertu nigandik, elkarrera mateko, ibai aldamenetik. Akaso ez dizut esan, maite dudala bizitzak, zure begietan egiten duen isla. Dantzan, dantzan, musuen ondartzan Notre Dameko plazan. Dantzan, dantzan, harimen balantzan Notre Dameko plazan. Galdetu esan ez geratu zalantzan, zenbat maite zaitudan. Dantzan, dantzan, Notre Dameko plazan. Bueno, ¿qué os ha supuesto el coronavirus desde vuestra función de limpiadoras? Pues hombre, al principio nos supuso una incertidumbre, como creo que a casi todo el mundo. Miedo, Y- mucho miedo. Sí, y no saber cómo iba a evolucionar el tema. Y luego la carga de trabajo extra al querer tener todo desinfectado, más que nada, para que no se propagara el virus en el edificio y no y la- contaminar, eso no es, contagiar a no nadie. contagiar, Eso ha sido que nadie se pudiera contagiar. sí, que ha por sido nosotros. una carga extra O sea, para nosotras, como una responsabilidad que también la hemos llevado. La hemos asumido un poco igual, como si fuera nuestra casa.
Kaixo, Getari Gonzalez naiz eta Franz Schuberten abesti bat joko dizuet.
Espero dut gustatu izana. Kaixo, Zele, bueno, a ver. Idetere da, monitoreko abestiak tola beharrean, hartu dut Googleetika gustan zeiten abesti bat. Gustan zeizu. Ikasturte honen hasieratik, etorkizuneko gure arte eskolaren oinarriak definitu nahian, eta eguneroko zereginetan ginela, dakizuen bezala, martxoan erradikaldean gure artean koronavirusa agertu eta lehentasunak erabat aldatu zizkigun. Egun batetik bestera, betidarik aurrez aurre eskain izan ditugun klaseak eta zerbitzua bera ere, telematikoki bideratzeraztea ebertu zigun egoera. Inongo aurreikuspenik gabe, eta errenderi musikal osatzen dugunontzat erronka importantea suposatu duelarik. Horregatik, txalotzekoa eta eskertzekoa izan da benetan, errenderi musikal osatzen duten guztiek izandako prestutasuna, borondatea, pazientzia, egindako lana eta egoera honen aurrean izandako jarrera. Ez ez nuke hau azpimarratu gabe utzi nahi. Benetan, mila esker guztiei. Eta nik uste dut ikasturte amaiera berezi honetarako prestatu ditugun emanaldi virtual hauek horren testigu zati bat ere badirela. Horregatik espero dut emanaldi hauetaz gozatzea, hauek baloratzea, eta hauen ondoren denok berezi duzuen atsedena hartzea eta atorren ikasturte hasierako indar berrituta, gogotsu bueltatzea etorriko zaigun normaltasun berriari ilusioz beterik heltzeko. Beraz, animo!
Nik esan dezaket, beraien erantzun orokorrean oso ona izan dela, hasieratik gehientsuenak konektatu dirala eta jarraitu dutela, eta ulertu dutela zein zen egoera, eta saiatu direla gauzak egiten, eta batez ere erakutsi dutela interes bat, musika egiten jarraitzeko. Hori horrekin gelditzen naiz.
Bale, orain, esango dizuet, nik proposatu dizuedan ariketa dela erdiko lauen mugimendua ikastea. Orduan, kenduko ditugu lagun hauek momentuz aurretik. Eta, orduan, nik proposatzen dizuet, etxean markatzeko lautoki, bai? Lurrean, ez dakit, zelo bat jarrita, zinta bat, edo klariona batekin, lautoki, bai? Zuek, oitako batean jartzen zeate, eta inbar dezute, adibidez, aukeratzen badezute hau. Bale, inbar dezute. Sentzillo bat aurrera begira. Sentzillo bat bikoteari begira. Urrengoan, esan dugu beti, giratzen goazela, norabidea taldearena dijoala ezkerraldera ordulariaren kontrara bezala, orduan, urrengoarekin, kruzatzen geha eskubitik, eta tokatzen zaigu ara begiratzea. Orduan, gu ez dakago inor kruzatzeko eskubitik, baina imaginatu zoaztela lurrian markatu dugun borobilorren eskubitik, bai? Urrengoa izango da ezkerreko sentzilloa dela elkarri begiratzeko. Orduan, begiratu behar dezute, esan dugu zuek zinatela hau, atzera begiratu. Eta urrengoan, inbar dezute aurrera eta gelditzen zate atzera begira. Zuen bikoteak ez dira egongo, baina ni markatzen dut, norbaitek aukeratzen badu beste bat, hori egiteko. Urrengoan, aldaketa hau beti da eskubiko sentzilloa. Ezkerreko sentzilloa da elkarri begira jartzeko. Eta eskubiko sentzilloa da pasatzeko beste aldera. Gogoratu, juten gara norabideak aldatzen. Lehenengoan ginen honea begira, bigarrenean ginen area begira, hirugarrengoan atzera begira, eta laugarrengoan honera begira. Hemen ezkerreko sentzilloakin elkarri begira jarri, eta azkeneko eskubikoarekin egiten dugu aurrera begira. Aurrera begira. Eta oraindik musikak emango digu beste bat egiteko elkarri begira eta ondoren deia da. Saltoka basantza, zeruan edakabelatza, goba zuloan lotan atza eta guk dantza. Zu
Zuaitzartetik kata motza, adaskan kulunka gauontza, zelaian korrika orkatza, eta guk dantza. Saltoka basantza, zeruan erakabelatza, kobazuloan lotan natza, eta guk dantza. Zuaitzartetik kata motza, adaskan kulunka gauontza, zelaian korrika orkatza, eta guk dantza. Jolastu aurkitu, hilean belakintza, Espainiak zabalik dastatu, egun sentiko intza, errekei zuaitzei lorei, odei eta txoriei nintza. Bakarra daukagu eta, dantzatu bizitza, bakarra daukagu eta, dantzatu bizitza. Azken hilabeteak zailak izan dira musika eskolako komunitate guztiarentzat. Bai langile, guraso, eta berezik esango nuke ikasleentzat. Azken finean, gure bizitzan oso garrantzitsua da sozializatzea eta musika eskolak dantzarekin, musikarekin, azkenean artearekin hori dauka bestekin elkartzea, bestekin ikastea, arte horiek menderatzen, baino baita ere ondo pasatzen. Eta horrek zaildu egin du azken hilabetetako musika eskolaren funtzioa, esan dezakegu. Gainera, ardura nolabait ikastaren ardura etxeetara joan da, neurri handi batean, etxeetan janeko gaizki pasa dugu azken hilabeteetan, presioa handia izan da, egiteko lanak asko, eta orduan, jendeak modu ezberdinera erantzun dio eta ikasleek bereziki ere modu ezberdinera erantzun diote, baina denek, beraien ahalmenaren arabera, lana egin dute egoera honi aurpegi hoberena erakusteko. Nik uste guraso bezala beharrezkoa da musika eta dantza eskolaren aurrera begira ere sozializazio eremu hori lantzea, benetan izatea aurrak, helduak, irakasleak, langileak, herriko edozein pertsona musikaren, dantzaren eta artearen inguruan elkartzeko tokia, eta espero dut hemendik aurrera bideo hori denon artean egingo degula. Animo denei eta eskerrik asko garai zail hauetan esfortzu handia egin dezuen denoi.
Mara, zemuz bizi dezu egoera hau etxean sartuta eta abar? Bueno, aspertuta lana asko, baina gurasoekin ondo. Oso ondo. Eta orain hobeto? Kalera zerara... Bai, eta ni faltan bota dut ikastola, musika eskola eta lagunok. Oso ondo. Ea irailean alde gundana rekuperatu, bale? Bai. Agur. Agur. Batekin, bestearekin.我是林中的布谷鸟，家住在美丽的半山腰，看太阳落下去又回来，世界太多美妙。不别聊着等的文化，它的秘密没有人知道。美丽的白云悄悄地起那细水的味道，清晨的阳光照到你，美的天空还有多远？不留在谁身角，说着同样的朋友，可心唱不了悲伤的，把拥挤的忘掉。有飞有飞有海角，我是勇敢的小鸟，那里有永恒的微笑，给我们的怀抱。
1, 2, 3, 4.